Inauteriak iragartzeko aurten ere bi kartel ditugu. Horietako bat Tolosako udalak ateratakoa da, Tomas Hernandezek eginikoa, eta ofiziala, kartel ofiziala dena. Eta bestea, Poxa Arte elkarteak ateratakoa da, eta alternatiboa deituko dioguna. Bada kalera atera gera, eta herritarrei galdetu diogu, zein gustatzen zaien gehien? Horrenako. Zein da hori? Alternatiboa, ez da? Hoxe, normala, hombre. Hori gustatu zaizu gehiago, zergatikan? Bueno, gure aldeak gehiena ikustetelako, gure estiloa. Ez dakitena, Tomas Hernandezenak, azken urteotan berak egin du nolabait kartel ofiziala, ez dakit zure ustez jarraitu beharko lukeen egiten? Bai, jarraitu zala. Dan tokia da, hombre? Nik ikusit, hau urdin eta txuri dana oso garbi asko ikusten dela, ez dakit. Eta beste hau, pixka betikoa, baino emakumeen arpegi eta ikusten, eta ez dakit beste gauza bat. Nik bezatzen, figatu nintzen pixkat eta firmek ez zehola, eta aldatzeko ordue bada. Oin dela urte askok beste bate ateazun, beste bate berri eta ue zean Jose Angel Zubia. Ue konkurson ateazan eta irabazizun, baina hortik aurre ez dakigu konkurso egotean egoten nola izaten. Alternatiboa. Zergatik gustatu zaizu gehiena alternatiboa? Gauz gehiago ditulako. Bai, egia da. Bestea da tradizionaloagoa, ez? Eta hau da, denetatik dago pixkat. Ez? Mozorro gehiago daude eta... Ez? Zuzei utzi zaizu? Bai, porque hoi beti berdinak itegu. Da beste igual badao aukera gehiago jende asko dago ondo marrazten duna eta pixkat alternatiboa, ez? Nei, hau zega, bai. Nei alternatiboa gehiago gustatzen zait, modernoa irutzen zait, ez dakit. Bestea ikusita dago, no? Horregatik. Bestea urterantzeko ateratu, hau aukeratuko nun bai. Bai, hoxe behar nire. Bai, hola jendean opinioa eskatzeu eta orduan, jendean nahi duna agertuko, gehiengo nahi duten agertuko, así que, bai, nik jarriko non. Nik uste bai, idean badala jendeak inauteri buruz protestak pixkat ideak ateratzeko taula eta San Juanetan taulare bai uste diteala olako konkurson bat, orduan iruditzen zait logikoa dela ere bai inauteritako kartela lehiaketa bidez aukeratzea. Beraz, udalak ateatakoa kartel ofiziala, zergatik? Polita dalako eta notatzea polita dela, asko gustatzen zait. Biak gustatzen zaizkit. Bai, egia esan bai. Bat betikoa dalako, klasikoa, eta bestea beste freskotasun badaukalako. Bai, biak. Nik uste aldatu behar dela. Ze beti, estilo berdina, beti... estiloa ona da, obra oso txukuna da. Baina... Nik uste aukera martzaiola beste estilo batzuk sartzeko, beste freskotasun bat sartu dadin. Eta hortako nik uste honena konkurtso bat itea da. Boxek egiten duen bezala, beste artista batzui aukera eman, eta beste estilo batzuk sartu daitezela. Sari polit batekin, zergatik ez? Alternatiboa bai. Nire egio alternatiboa gustatzen zait. Nei ofiziala, ze guzkilorean gatikan. Nei ofizialare bai, oso originala dago. Nire ustez adatu emaue, urtero. Ze beti berdina antzeko ateatzea da, nahi hori zai gustatzen. Bai, ez zitek, zan gaizkia ongo ez? Itea hola herrin inkesta bat abertzein gustatuko zan gehiago herrin edo zakit. Bai, beti berdina izateare azkenen, nekatu ez dakit zeiteun, nire gustatzen zait alternatiboa. Kasu horretan, diferentea da dako. Konkurso bat adibidez herritarrentzako bakoitzak bere opinioa emateko zan gaizkia ongo.